ekarri duana, azkenean hausnarketa bat da, emantzipazioaren etxebizitza bat nolako izan behar duen. Nik naiz etxebizitzai buruz hitz egiteko mahaira eta pixkat izan da nire egoera pertsonalagatik. Orduan planteatu zana zen, alkiler bajuetan gazteak edukitzea posibilitatea behaien logela izateko espazio komun batzuk konpartitzen eta ordaintzeko behaien ekonomia baliabideen arabera. Nire gaia zen lana emantzipazioa. Pertsonak ezberdinak garen heinean, aukerak eman behar dizkigute lan batzuk edo beste egiteko. Ni egonaz lanaren mailan. Guzti egun pizkat edukazio sistemak badukala eragin asko, azkenan zelan heltzen garen lan mundura. Gaur nik planteatu autonomiaren inguruko hausnarketa bat. Ze beharrak dauzkagun gure autonomia maila garatu ahal izateko, ze egiteko prest gauden gaur egun eta ze egitea gustatuko litzaiguke. Ni autonomia pertsonalaren maila joan naiz, gai bat da ez duguna asko lantzen, eta azken finean hori da basea garrantzitsuena. Oso sakona da, asko hitz egin behar da horri buruz, baina nire ustez aurrerapen bat izan dela. Jaso lehenengo ilusioa asko, eta gero jendea oso jada daukala kontzientzia bat hezkuntzatikan gauzak aldatu egin behar direla. Arazo horrek badazkala baita ere irtenbide batzuk, eta irtenbide horiek proposatu daitezkela. Eta orduan, uste daiko aberazgarria izan dela eta bastante konklusio politeta iritsi gala. Autonomia pertsonala. Etxebizitza. Lana. Emantzipazioak. Kabian. Ka.